txibiliak, debakoak, berak esan duen bezala, tomatia, tipula, baratxuriak, porrua, piperberdia, azenajua, eta gero bukaerako ogila prefituta. Eta nola ez, salda, arraiaren salda. Oso ondo, hasiko gara txibila garbitzen? Ba, lehenengotikan txibila garbitu behar ditugu, baina banaka, eta niri buelta matea gustatzen zaik gainera. Bai, Bai, uretan, hartu. Hasi martxan. Beti, bitu, txipiroiak hau garbitzeko, ni bihatza handia dauzkazu. Debako txibilak eta iko txibila bezala garbitzen dira? Igual. Baina niri gustatzen zaik bitu. Buelta matia? Buelta man da bitu, bere tintatxo hau, gero aprobatxatu behar dugu. Hauek utzi. Hemen lertu gabe. Bai. Kasu honetan txibila tinta nola dira txibilan tinta ezintza gauzi, Keba, hori gaineak gara aprobetxatu bitu. Hone barrukua dana dauk aprobetxatzeko, begi hauek endu. Bale, zurarek entzen zailo. Zura, behitu. Bihatza zartu eta orduan zure kasuan buelta gustatzen zazu matia. Nire buelta matzatzen. Nire txipiroiak behitu. Hone, hau aleta aukendu. Aletarek endengo dio? Aleta gero barruan sartuko diogu. Behitu, aparte utzi, behitu hemen. Aukendu. Hemen utziko deu kurioso, ingo deu lana, Bai. Hemen, plater gainera. Eta bere telatxoa ez daukak endu berrikam, ikusiko duzu barrura jota zaio. Ez que tela ez da, azala da. Azala, bai. Hori, baina behitu. Nik zu baino, ni bihatza handia dauzkat, baina bon ez zaigu apurtuko haber. Gusten duzu, nire hau lika hau denak entzia gustatzen zait, behitu. Gusten duzu nola gelditzen den garbi-garbia. Osondo. Eta gero rellenatu emar dituko, banaka, Fili, behitu. Hauetanak. Oan zuzenian? Zuzenian, dana barruan egon. Bale, ni garbitzen dut emitatzen zu niri ere bete dia zuta listo. Bai, ni bete ingo dizu, porque ni baino biha txikiagoa dauzkatzu zuk. Osondo. Eta nik horrela bete ingo ditut, betxu. Guk txibilak esaten duzuek, txipiroiak? Ez txibilak, guk ere txibilak esaten dugu, betxu. Horrela dago bat. Eta... Bakoitzak berera. Batzuk txibilak, besteak txipiroiak, baina azken finen gauz berdina. Osondo. Hauetanak, gusten dituzu, nola gelditzen dira, barruan. Zuk esan da bezala, hola. Hau garbituta daude, hori azkena, hori ingo dezu. Bai, eta zea palilloa jartzen aldi zuzu? Bai, baina ez hau ez digo jarriko, ez digo jarriko. Lau bakarri dielako, baina igual, amabia ledianian da, asko launtzen du. Bai, palillotxo bat beti jartzen diogu, kanpoko hau ez egiteko, bitxu, hau dana barruan. Txiburietan aprobetxatzen zio, bez? Bere tinta, eta ikusten dituzu, bitu. Garbi-garbiak, bere tinta, eta bere tintarekin jengo ditugu. Eskua garbitu ondo. Beira hemen ditugu, lau txipiroia garbituta, eta buelte eman diogu kasu honetan azala barrualdea. Eta hemen lau tinta. Betu, hemen daude, hemen utziko ditugu. Eta bitartean hasiko gera, nik zua jarriko zua piztu, eta olio pixka bat. Nik tipula txikituko dut, zu nahi bezu zanahoria eta txikitu, pili, zupuri, Piskat, zua martxan jartzen nahi naiz. Niretzako tinta egiteko, salsa egiteko, tipula asko behar du, zanahoria pixka bat ere bai, porque azanailua gozatu egiten du asko. Nik azukre tanta bate botatzen diot honi, tomatea garratza balin bada, segun ze epokatan egiten duzun, txipiriaen tinta, niretzako tomatea garratza egoten dagoen, udara partean da tomatea oso goxo egoten da, ez du hainbeste behar, baina bestela negu partean... Nik gero truko bateko ondatuko izu, tomatia ez dakazu nien guztokoa nola erabili eta ze tomate erabili. Ba, eta azukre pixka bat egiten dio pixka bat, Nikola garratza dagoenean. Xabier, badi, joa. Eta baratxure egiten, gehituko diot zean berazan? Bai, bota. Piperrare berdea bota berdiogu pixka bat, eta nik salsa eukitzen dut, ordu terdi edo, suabe egiten. Orduan suabe balin bada pixka jetxin. Lehenengotian ez bota, lehenengotian utzi su fuertean. Su fuertean, eta gero suaben. Tapa jarritakoan, bajatu ingo diogu dena, porruare bai. Osondo. Zu bat ni bestea, venga, bio, porru dena botako diogu. Venga, bertzenek azkarroa, Ez da importante, ni txiki egiten dut, baina... Bukaeraino berdiare bai? Dana. Ni porrua dena aprobetxatzen dut, Nik ez diot garbia egon behar du, uretan ondo pasatuta, berdura denak ondo pasatuta, baina porrua dena dauk aprobetxatzeko. Niri pena ematen dit, berdea hori denak entzen diotenian basura botatzeko. Hori da. Porrua dena dauka jateko, ez? Ez eixo iruditzen, Fili? Nahi ala iruditzen zat, kasu honetan baina ben bai. Beti, gauza batzutako aprobetxatzen da gehiago txurialdia eta beste batzutako berdia. Baina porrua goitik azita beraino, ona. Da salsak egiteko ez daukazut dena niretzako berdeak endu barrikan, honi egozu itxurako beste plater bat prestatzeko, baina salsa hauetako... Baina beti aprobetxatuta, ez da nada bihar, beste bateko gorde. Osondo. Tapa jarri, eta pixka bakatu dira zuzua. Oain delitu dela, hau beti...
beti mohituko dugu, honekin, azpia, Olio pixka gehiago izan dizugutako, Ez, niko du. Berdura honek sekulako jugo pilo botatzen du, eta ez du olio horik gehiago behar. Bestela, bagizu zer pasatzen den gero txipiroietan, olio asko botatzen badizu tintan gora egiten da, azaldu. Eta gainean hori garsatxo hori gertatzen dio. Eta horregatik olio gutxi bota behar da. Gainera gero, prekitzen ere olio pixkat erabili behar dugu. Xabiaren aholkuak, ikusi Eta duzu. olio hori benola bertan botatzen diogu nik aprobetxatu egiten da. Porque oso gusto goxo gitzen du txibirien olioak. Eta horre botatzen ditugunean, olio nahiko izaten du. Perfecto. Oan hasiko gea prekitzen txibilak? Bai. Vale. Zua prest, berri zen. Badoa, olioa bota. Olio tanta bat. Gatzak kasu honetan bukaeran, ezta? Ez honi berari botako diot. Gatzik ez dugu botatzen hori, azkenengo momentu arte. Zondo. Olio tanta bat. Juan, gauza bat. Zu txibila prekitzen dituzen bitartean, nik ingoet demostrazio txiki bat nola harrapatzen dian txibilak. Ez? Beira, hemen ekarri ditut pare bat kuain. Beira, hauek izaten dira, koloretakoak, dizdira eduki behar du euretan, txibila urratzeko, eta txibila hortan bertan harrapatzeko. Kasu honetan, hau txibi txiki jentzako. Eta hau pixkat txibi begia handia, hau txibi handi jentzako. Inoiz izan zea txibitan? Ez itxasoa nik erosi egiten ditut, baina ez baina goten da. Zu gotzen zera arrantza, txibirei arrantza, eta nik ez da gainera, Iraiz peinereku. Bera, utzizki eta aparatuak, kuainak, eta hau izaten da, behitu ze luzia dakan hemen pita, eta hau uren fondoaino botatzen da. Zeratza ben, motor txikian, eta horren hau lurra ikutu behar du. Lurra. Eta lurra bukatzen duenean, gore jo eta braza bat, honek braza bat izena du, eta braza bat honen egiten dezunean, gutxugera era lurretikan braza bat gelditzen da. Eta bitarte horretan, ordo habilidadia sentitzeko txibilak harrapat. Ni ez pentsatzen duten ez, nola sentitzen dute txipilia batek pikatzen dio nian, ez? Eta hori ez pentsa, batekin bakarrik ez duten, eukitzen ditue, gutxinez bikuain, oirure bai, bakoitzen habilidadien arabera. Eta horrela tikitak, hola moitzen zera tikitaka, eta somaten zunean, tak, gora, kontuz deirezi gabe. Bai. Da baitu, eta hau txiki hau genien, nola somatatzen dute? Hori da norbean habilidadia, hor da. Horregatik batzuk harrapatzen duek eixo, eta bezatzen gutxio. Bueno, nik kriston esplikazioak eman dizkizuet, baina egile zango izut, inoiz izan txibitan. Nire, nik ez da genik. Egiten da baita, nire txipiri oso gozo gertatzen dizkete gaina, ustez, urgainera jende atortzen da txipiria tinta jatera. Udara sasoian da, hau txikia danean. Amuko txibilak. Amuko txibilak, eta espresamente nik amuko ematen ditu beste txibirik ez dut ematen gainera. Hombre, nire nahiz izan, mariatu iten naizelako. Nik ez dakatelako asterik, ni beti sukalde barruan nago, eta beti ni... Bueno, hau, ez da Bueno, hori zu fuerteago ez digu zu... Hori itzaldu intzaigu, ez? Jarri, bertan. Hemen jarriz dezu. Listo. Hemen, fuerteagoan jartzen badezu hobeto, nik nahi. Ez da fuerteo da, haundillo dalako. Haundillo dalako, horreko guztetu hobeto egiten dugula. Hori da, fuertea, bila fuertea. Beitu, hau berriz ere, Oso ondo. Beitu, hau, Hau badikoa da zela zain. Bueno, parazkiak ikusten zu, nola egiten nahi dian, xoabe, egin deu txibilak nola harrapatzen demonstrazioa, eta oan txibilak ingo ditugu prejitu. Eta hau, ikusiko duzu zeman berdura jarri dugun, hau tana mermatu egiten da, hau genditzen da laurden bat, ikusiko duzu, hainbeste denporan, pazientzia, txibila egiteko behar da gauza bat, eta pazientzia. Nik ez dut, ordu terditik, 2 ordura, horrela seila gatzen dut hori tinta hori egiten. Gero, al tanto, hau pregitzen dut egunean, plazertxo bat ematen badiazu, pili hortikan gero bateratzeko. Bai, zuk eskatu, nire hor laguntzaile bezala nahota. Bota, txipiroia bota eta pregituko ditugu. Osondo, bitartean nahi laguntzia, tomatiekin. Bota diazu tinta hau, txipiroi tinta hori bestutzeko. Ni bitarte horretan, txipiroi pixka gorritu ingo ditut. Hau, irinetan pasatu lehike pixka nahi badezu, edo horrela ere bai. Horrela ere ondo da. Bitartean nahi nik zatu. Tomateare, bota diazu ja tomateare, bai. Bota diazu tomatea. Gusten duzu ze kolore derrazten duten? Bai. Gusten duzu ze kolore derrazten duten? Plazertxo bat hemen. Azala guzti, ez da? Bai, azala, kendu diozu hori bera daukan beltz hori. Bai. Osondo. Eta, bueno, hauek listo dago, ez da gero tintan eginen behar dute gero berriz. Osondo, Xabiar. Beitu, eta horrela nahiko dute, bitu gorritu dira, baina daude pixka gordinik gutzita. Badakit... Hau, olio hau, aprobetsatu egiten da, Hori da. Beitu. Berta da bota. Bai, bere... Eta ez zaio, ez da estropeatzen, beitu. Perfecto. Ze kolore darra gaditu zaion, hau garbitzera. Xabier, badakit platera egiteko gogu handia izinak azula, zuk
udaro badituzu, bai bezeroak eta baita beranentiak, guk esaten duen bezala, beranentiak etortzen dira, eta beranentiak txibila tintan da, behan gustoko platera, ez da? Eta ikuste duzu nola tintak, baina hau tinta bota behar da beti, tomatea bota baino lehenago. Bestela, tomateak egiten dio egosi bezala eta ez da hain beltza gelditzen. Hau ikusiko duzu nola geldituko dan, hemendik piskatera, dana beltza, igelek egiten ari danean. Eskua garritzen dugu, Bai, eta kolore hau, gero dana pasapure batean pasatu, hau dana trituratu egin behar da, hau fin-fina utzi behar da, salsa honek bere denpora dauka. Birrindu izaten da, birrindu, eta gero txinotikan pasa. Eta zala fin-fina gelditzeko. Eta zehose berdura dauzkan zikinkeri guztiak eta gelditzen zizkio txinoan, eta gelditzen da salsa fin-fina, eta leuna gelditzen da jateko gero. Eta horre dauka bere sekretua hortxe, da ikuste duzu batek atzik gabe egiten ari gera, gatza beti azkenean. Bai, haizu nire dezietzen, zuri zoze sekreto bat kontatzeko. Eta lehen esan dezunean tomatiak, egon berdula gorrilla, eta hola, batzutan ez da aurkitzen oloko tomatiak gustokoa, ez? Eta orduan batzutan igual latakoa bihar zaten da. Orduan latako bado marka bat, tomate frito dana, marka ez nijoa esatea, eta horrek ematen dio askotan, brillua, beltza, laguntza ondila. Bai. Oso ona, Uro bat egin proba, Ez da kasonian gustoko tomatia, Nik aldala... Naturala, bai, baina igual batzutan nola esaten da, tinta pixka flojoa donian da, bihartzunian, beltz hori, brill hori, horrek asko laguntzen dio. Bai, nik beti hau gehien bat, txipiroi txikia den uda sasoian, ointzen behin. Horia, bai. Uda sasoiak hori badulako tomate garaia. Eta tomate darra daukagu Euskal Herrian, da guretzako produktu egiteko horregatik egiten denik, beti beste nahasketa erik ez darrekar. Honek bere denpora behar du, eta hemendikan pixkatera hori da daukagunean, berrindu, eta txinoti pasa, eta listo, saltza, beltza. Eta bertan, gero 2 minutu batean, 3 minutu nahikoa ditu, hau pixkata onditxua da. Osondo. Bi osagaiak batin ditugu, bai txibiak eta bai txibien tinta, eta orain, ze falta zaio? Bueno, ikusi duzu, pare bat minutu eukiditut irekitzen da, txibiroia pixka mermatu egiten da. Honek gatzik gabe egin dut, ni ez gustatzen zait gauza gatzik gabe, eta orain, botako diogu gatz pixka bat. Osondo? Behin ere ez gehiagi bota, da, orain ingo dut probatu. Gatza bere neurrian. Bere neurrian. Eta hau da plater bat, normalian, bezperatikan egiten dara, porque goxoago egiten da. Behin ere, azkenengo momentu bat ez gatza bota. Oso goxoa dago, niretzako, listo dago. Aiba, zuken platatu, oain. Zema jarriko ditu, lau batekin nahiko, ez da? Nahikoa da. Pixka kolokatu zuk ondo, eta gerik azkenengo ikutua emango diot. Oso ondo, hau txiki hori bai, zepolita, beste bat, hemen laugarrengoa. Tinta pixka bote diozu horik, Bai, zatartu inda, moitu indalako. Ikusten duzu, tinta naturala berean bota digu bakarrikan, ez duen beltza. Horretako tinta asko guk askotan plantxan ematen ditugu, eta tinta gorde ditugu. Ikutu bat emateko. Ikutu bat, ikusten duzu. Ogi frikituak. Ogi frikituak. Eta nola ez, perrexila xetuta. Betxu, hau, kolore ido pixkat emateko platerari. Osondo. Eta orain, nik porratu baino lehen, gure xefaren azken ukitua. Txibiak garbitu eta tinta gorde. Barazkiak erregozi eta tinta gehitu. Txibiak frijitu. Txibiak eta saltza bat egin.